Ikerbegan izan behar du aberatxe izatea, Mikel. Boa, luxuzko hotelak, bidaiak, kotxeak, txoferra bat edukitzea. Agian hortaz hitz egin dezakegu, Aitor. Nolakoa den luxuzko bizitza. Eta ni badakin horregia. Joango gara, Bai, gozen. pasada bat izan behar du, txoferra bat izatea, hotela kristona, denoko. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I had enough of you, enough to last a lifetime. Arratsaldeon, Mikel, placer bat. Arratsaldeon, Aitor. Aitor badoa ja hotelara. Aitor badoa ja a la suite. Barruan sartu dugu, Bai, ez? Ja, honek ja. ikusi nahi du, gustatzen zaio luxuak. Venga. Messed up to with you. Zerk egiten du hotela bat luxuzkoa izatea? Luxua pixkat subjektiboa izan daiteke. Lehenengo, zerbitzu oso erosoak izatea. Gero, bezeroarekin zerbitzu pertsonala. Bezeroa iritsi baino lehen, beraren inguruko informazio garrantzitsua jakitea, adibidez ze gustatzen zaion, orduan gero ja iristen dianean, badakagu pixka prestatuta beraiei emango diegun esperientzia. Hain erakitsiko diguzu hotela, mesedez. Noski baietz, etorri nirekin. Ez dakizu ze ilusioa dakar nik hotela hau ikusteko, Susana. Eta nire, Haze nolako lekua den. Azkenengo solairuan dana dira suitak terrazakin. Ongi etorri hau jartzen dugu bezero guztiei, guri gustatzen zaigu bezeroak atzerritarrak batez ere gure kulturaz pixkat ikastea eta orduan beti jartzen diegu hori Gilda txakolinarekin. Zenbat aktore, zenbat jende famatuk lo egin duen ohe honetan, ez da, Susana? Asko egia esan bai. famatu den izen bat, Adibidez Brad Pitt, Brad Pitt. Penelope Cruz, Guk ezagutzen dugu. Richard Gere. Eskaera raroak edo izaten dituzte? Egia da, ezin ditugula hola gauzatxo hauek kontatu. Baina izaten dituzte. Batzutan bai, baina askotan beraien representanteak izaten dira Okerrenak. espezialagoa, bai. Posible du ohe hau probatzea. Noski bai, ez? Hortarako etorri zarete. Gaina siestak ordua da. Hori da, Probatuko dugu. Bai. Venga, Bai. beba. Gustora, Aitor. Bai, zeu, Mikel. Oso ongi, lo hartuko nuke. Aitor, txampaina? Bai, txampaina. Bai, txampaina botila bat, mesedez. Bi. Ez, gehiegi da bi, Aitor. Bale. Batekin nahiko du. Zer da, Aitor? Ba, Ze maravilla! Egia da, Susana, batzutan entzuten dugu, eta ni naiz aurrena, Ni benetan esan dizut, Maria Cristina hotela eta beldur pixka basatzen zaigu. Topiko asko daude eta niri hori pena asko ematen dit, baina egia da, hori, gero jendia etortzen danean, produktua ezagutzen du, zerbitzua ezagutzen du, adibidez, hori gosariarekin, Donostiko eta Euskadiko jende pilo bat etortzen da. Esan duzu horbean jangelak edo ekitaldiak eta egiten dituzuen lekuak ere badaudela. Hori da. Ikusiko ditugu baita ere? Noski. Eta nola bukatuko genuke gaur ongi, Susana, zer iruditzen zaizu ez dakit? Nahi badezu pintxo batzu probatu. Bai, posible da? Eta gainea Alexek koktel goxo-goxua prestatuko du. Susana, mila eskerre benetan. Eta hau egunero ez duzu egingo, ez? Hau, eta horrela ateratzen da? Hau horrela ateratzen da. Benetan, mila esker. Txin-txin. Aitor, txin-txin. Mila esker zuei etortzeagatik. Kora, Maria Cristina. bueno, Mikel, ze ondo pasatzen gaur, Bai. pintxoak, kotelak, jena boia beteta. Nire ez etxera itzuten nahi. Hombre, normal. Gauza bat ingo du, Aitor. Diru pixka bat aurreztu eta hurrengoan kapritxito. Berriz bueltatuko gara, Bai. Txotala, bueltatuko gara. Bai. Bai.